Euskararen galera eragin dute faktore ezberdinak, ez? Eta igual importanteena izango da gizarte nekazaritzaz eta abeltzaintzaz bizi zen gizarte bat izatetik azkenean industrializazioarekin aldatu ziren ohiturak, joera handia izan zen hiri handietara joatea, herriak gero eta gertuago izatea hiriburutik, ez, lehenago eta azkarrago erdaldundu ziren. Alde batetik goitik, garai batean euskaldun ziren zaharrak hiltzen eta desagertzen ari diren eran, azpitik, nolabait, gazteak euskalduntzen ari dira, baina gehienak hezkuntza sistemaren barnean. Orduan, nolabait, euskalkia galtzen ari da, eta batua nagusitzen ari da. Batuarekin sentitu dira bere euskalkia ez dela euskara ona, eta askotan aipatzen dute, nik ez dakit euskaraz eta dira euskaldun peto-petoak, baina ez dakite batua eta hemengo euskalkia ematen du txarra dela, euskara txarra dela beraitza.